Erromantizismoak erdiaroko erromantzeak aintzat hartzen ditu. Hortik datorkio hain zuzen ere izena joera berriari. Erromantzetako eroiak eta gai bitxiak goraipatzen zituzten erromantikoek. Eta haien ondoan, klasizismoaren dotoretasuna eta artifizialtasuna bazterrera uzten. Hain zuzen ere, natural izateko zaletasun horixe izango da erromantizismoaren ezaugarri nagusietako bat. Ingelez literaturan, mila zazpieun eta laurogeita amarrean asitzen erromantizismoa Washboard, Blake eta Kolerigen lanekin. Lirikal balatz edo balada lirikoak liburuaren itzaurrean, onela definitzen zuen Washboardek poesia. Sentimentu indartsuak berez gainezka egitea da poesia esapide hura ingele solerki berriaren manifestu bihurtu zen. Wordsworthek natura, irudimena eta intuizioa zientifikotasunaren gainetik jartzen zituen. Ona hemen bere beste esaldi bat. Nire bihotzak jauzi egiten du, zeruan ostadarra ikusten dudanean. Erromantizismoaren bigarren aroan nazionalismoa eta herrien jatorriari buruzko interesa izan ziren ezaugarri nagusiak. Interes hori folklorea berreskuratzeko aleginetan nabaritu zen batez ere. Joera horretatik abiatuta, zer Walter Scottek eleberri historikoa asmatu zuen. Garai hartan iritsi zen ingeles olerkigintza gailurrera, keatz, Lord Byron eta Shelleyren lanekin. Alemanian, bai estiloan, bai gaietan gauzatu zen joera berria. Alemania ridazle romantikoen artetik, nabarmentzekoak dira Goethe, Schlegel, Novalis eta Schelling. Gailur guztien gainetik bakea da nagusi. Zubaitzen adaburuetan, ez zuen zuten ez da aire hotzik ere. Txoritxoak isilik basoan itxaron. Laster, zuk ere hartuko duzu atxeden. Frantziako erromantizismoaren hasiera iraultzaren garaian izan zen. Chateaubrian eta Madame Stael agertu hoi dira aitzin gisa euren idazki teoriko eta historikoen bitartez. Erromantizismoaren bigarren aroan, idazle haundiak sortu ziren Frantzian. Lamartuen, Stendhal, Victor Hugo eta Abar. Horrela beti, itxazert berrietara bultzaturik, itzulerarik ez duten gau amaigabeetara eramanak, ezin izango aldugu inoiz urteen itxasuan, egun bakar batez ere aigura bota. Mila zortzieun eta hogei garren urterako, erromantizismoa Europa osora zabaldua zegoen, eta baita estatu batuetara ere. Han, gerra zibilaren aurreko idazle ia guztiak erromantikoak dira. Baserriko ate zabalak, irekiak eta prest daude. Uztaileko belar iarrak, astundoan orga betetzen du. Navarra eta berdena hasi artean, argia jostari. Eta angosataian, besakadak pilatzen. Hemen naiz laguntzen orga gainean etzanda etorri naiz. Hanka bat bestearen gainean nuela. Dardara gozoak sentitu ditut. Orga gati jauziaz pagotxa eta alpapa bildu ditut. Eta belar idorra dut nire bilo nahasietan.